Nire ustez, bidai hau, da guretzako gazteentzat, kriston aukera Irlandako kultura eta egoera eta nola da bizitzen jendea eta ezagutzeko, aparte jende berria ezagutzeko beste leku batzutako adiana. Eta godena da egiten azkenan egin dugun bideoarekin, ba, premioa izan beharren bazakit diru edo azkenan da gu barrutik aberasteko modu bat. Eta iruditzen zait, kulturalki oso ondo dagoela, ze botatuko gaitxea gauza pilo bat ikasita, eta eukiko ditugu esperientzia pilo bat guretzat, beste modu bat ere zengo genituzkenak euki, zadidez padik, ba, esplikatzen dizkegun gauzak beste ez genituzke jakingo, eta bisitatzen egin tokiak, ba, mendira jun, Dublin ezagutu, Wicklow, eta olako tokia beste modu bat ez genitu nik usiko. Eta nik uste guretzako izan dela izugarrizko aukera, ze nik enuka imaginatuko honea etorri izana, eta olako esperientzi bat bizi izana, eta oso aberasgarri iritzen zen, bai pertsonarki eta baita kulturarki baita. Orduan eskertzekoa da Eusko Jaurlaritzakoari eta errepikatzekoa da kristona, bai. Oso positiboa iritzen zait bidaia. Eta iritzen zait asmatu dezutela bete-betean bidaia honekin, eta nola planteatu dan dana.